Jaun Andreok, arratsaldeon. Ongi etorri Getxoko zirkuitu uztailaren azkeneko egunarekin egiten da, guztiak dira, gutxik egin gabe elkartzen dela profesionala. Saninatxe egunez Getxo eta inguruetako herrietan erazten den zirkuitu honetan. Gaur goiz giro ilunarekin, sasio honetarako giro umel eta freskoa izan dugu, gehienetan bestelako izaten bada ere, aurten baliatu horreko minutuetan, horreldi grisa goibela izan dugu. Goizeko zortzitere inguruan euri jasan handia bota du, gero zorionez, ez da euririk izan. Ateri izan dute eta tarteka, goizak aurrera egin ala zenbaitunetan eguzki printza batzuk ere izan dira. Pelotoian 10 talde izan dira gaur, Golturreko talde bakarra Movistar, Continental Profesionalak, Cofidis, eta Caja Rural RGA, seko taldea, bestea berriz, Continental mailako Murias taldea. Hain zuzen, Murias entzat gaurko izan da, denboraldiko azken lasterketa etxean, Euskal Herrian. Caja Rural biharrera izango baita Donostian Golturreko proban, gonbidatuta beste behin. Goizeko bederatziar izan, hasi da proba eta hasi aurreko uneetan antolatzaileak eta eginteriak ere bertan zidera, horrezko agurra egin diete. Horten horrezko zuzendari lanetan Jon Talen izan da, Talen, herberetarra, 1989ko ekitaldi irabazi zuen Talenek, esprinen nagusitu zen, behean egiten zenean, jakina, Garbon Talenek 50 urte ditu, 4 tour, 2 giro eta 3 buelta egindako izana da Talen, bere garipenik ondienak, Dauphinen eta Burgosen izan ziren, 21 urte zituela, ziterako Colorado Springeko munduko txapelketan zilarra irabazitzen Jon Talen. Anasunik Teumero eta Merkatoneko maiota jantzita gogoratzen dugu Talen, horrezko gonbidatua. Eta esan bezala, aurten pelotoian 10 talde izan ditugu, abiatu ezain laster eginda iesaldia, abiatu eta berehala 4 lagun elkartu dira eta iesaldi hori izan da. Egun guztia iraunduena, guztia. Aurreneko iesaldia, aurreneko itzulian alde egin baitute eta azkeneko arte ez du harrapatu pelotoiak aurrean elkartu den hirukote esan beharko dugu. Hasieran 4 izan dira, baina Errusiarra, Rosueloko Boef, oraindik ere buruan ageri zaigun gizona, guztia zuratuta burutik kanpora geratu da. Getxo, Berango eta Leioan barrena ibiltzen da lasterketa. Itzuliak 17 kilometro ditu eta denera 10 itzuli ematen dizkiote, alegia 170 kilometroko saioa osatzen dute. Saio ezaguna, azken urtetako gaitasun berberarekin, alegia Txomintxuko aldapa ezagun honekin, lasterketa honetako igoera beti Txomintxu izan da, azken urtetan ordea helmuga. Aldapan jarri dute Txomintxutik gora Arkotxatik barrena, Foruen kaldean, Getxoko epaitegaren aurrean hain zuzen. Lasterketak esprinter petoak uste genuen alde batera utzi zituela horrelako amaierarekin, baina gaurkoan ze gertatu den kontuan izan da, bestelakorik esateko moduan gara. Gaur pelotoian den esprinterrik handienetako bat nagusitu baita Getxoko zirkuito honetan. Esan bezala lasterketa bura indu gizon, hemen da lasterketa burutik kanpora geratu den gizona Boep guztia zulatuta, Roosevelt-okoa iesalditik kanpora geratu. Iesaldian Caja Ruraleko gizona Luis Mas izan da, Muriasekoa Imanol Estevez eta Burgos BH-koa Pablo Torres. Atzean, guztitzak ezuenez, Gorria nagusi, Cofidis, Guani den taldea, Nasser Guani, Frantziako turrean erretiratu egintzen aurreneko astean. Bizpairu eroriko izan zituen, azkenekoak erietxera eraman zuen Nasser Guani, eta gaurkoa zuen hain zuzen Nasser Guani, bere lehen lasterketa hau Bagot da. Joan Bagot, Jean-Claude Bagot, ezagunaren semea, Bagot, markadan profesional handia izan zen, bere semea David. Azken urte hauetan Cofidisen eta Cofidisek, esan duzuegu, eta hor duzue, irudia Asia-Asiatik hartu du pelotoi burua eta pelotoia €1 idatzeko erantzunkizuna izan du. Buruan Pablo Torres, Burgos BH-koa, Muriasekoa Imanol Estevez, aurreneko urtea du profesionaletan, arabarrak,
Imanolek 22 urte ditu, oso denboraldi politak egiten, agerraldi ikainak izan ditu, tengo denboraldi honetan, bere aurreneko urte honetan, Luis Mas, eskarmentu osatuagoa da, Mallorcarra, Luis Masek urte asko egin ditu, Pablo Torresekoen daraman maiotarekin, apurruz BH-ko maiotarekin aurreneko denboraldiak ditu, Luis Masek Caja Ruralen eta agerraldi bikainak egindako da Luis Mas. Aurten bertan Turkiako turrean azken etapan helmugarako kilometro terdira jo eta ustekabean harrapatutzen pelotoia, peloto buruan Cavendish zen, baina Cavendish aurretik helmugaratu zen Istanbulgo helmugan Luis Mas. Pelotoian, Cofidiseko-ekin, Movistarreko gizon bat ere bai, Giovanni Visconti, lasterketa bidaztakoa, italiarra. Horten instruktorrik egin, Giovanni Visconti. Horten giroan izan da, giroan mendia irabazi du Visconti, eta gaur lanerako zegoen, Giovanni Visconti. Cofidis eta Movistar, eta gero hirugarren talde bat ere pasako da pelotoi burura. Hirugarren taldea Rusbelo izan da, baina gizon gutxirekin jarri da Rusbelo pelotoi buruan. Pelotoiak giratu duen taldea gaur esan daiteke Cofidis izan dela bere osotasunean. Aurreneko itzulian jarri dira aurrean eta ez dute burua utzi lasterketa bukatu arte. Eta gero erramatea alako eman dio, Cofidisek egunari. Nahi bezalako xea, beste helburu guztiak bete ditu talde frantziarrak gaur Getxoko zirkuitoan. 160 kilometroko saioa, gainerako taldeak aipatez baitugu ere, zenezagun, Stad Masi, Keith Mobel, Inteja eta Baiket, talde Alemaniarra izan direla. Movistarren eta Caja Ruralen arteko beste aurrez aurreko bat zegoen iragarrita, aurreko larun batean ordiztian bezala, Gipuzkoako klasikoan Caja Rural nagustu zen, Madrazok irabazi zuen, eta Ames Txurruka podiumen izan zuen, Caja Ruralek, Zegerren, menderatu baitzuken, Caja Ruraleko bi gizonek, Luziako esprinean, gaur ordea, ustekabeko gonbidatu bat, azaldu da Getxon, eta ustegabeko gonbidatu horrek, eraman du sari potoloa. Pelotoi honetan, lasterketa bidaztako gizonak 3 genituen, Lobato, Movistarren den Andaluziarra, Visconti, aipatu dugun italiarra, eta bestea Caja Ruralekoak, Carlos Barbero, iazko irabazlea. Lasterketa buruan 3 lagun, hori duzue, Imanol Estevez, Muriaseko gizona, Arabarrak, mendiko pasaera guztiak lasterketa buruan egin ditu eta honen bestez, ondo merezia eramandu gaur, mendiko saria etxera. 22 urte ditu Estebezek, hauzen Madrilgo bueltako bigarren eta azken etapan 5. egin zuen. Hori du, denboraldiko posturik onena eta agerraldiak bat baino gehiago izan ditu. Hor duzu, mendiko sariaren bila, Luis Masek, erasoa jo bere gurpilean Imanol Estevez eta aizen menuratuko du Arabarrak. Caja Ruraleko gizona hor duzu, errez mendiratu du Imanolek Luis Mas. Esaten ari ginen, agerraldi politak izan dituela, bere debut urtean Imanol Estevezek Mallorcako bigarren etapan ikusi genuen aurreneko aldegin da, gero Algarben azkeneko etapan ibili zen, han Mas ere bai, hemen aldamenean dabilen Mas ere inguruan izan zuen Imanol Estevezek. Azkan beste, Txoperenak, Castroviejo, Malori eta bar izan zituen Imanol Estevezek aldamenean azken 1 metroetan sartuta harrapatu zuten pelotoiak Algarbeko azken etapa hartan. Ieslariak eta pelotoi buruan gero Greipel izan zen eguna borobildu zuena. Hemen dugu pelotoia, pelotoi buruan Visconti eta Cofidiseko ordezkariak. Giovanni Visconti, Movistar taldeko gizona, Movistar garaipenez ondo dauten Movistarrek gogoratu, kopetu berri den Frantziako turrean 2 gizon izan dituela podiumean, Nairo Quintana eta Alejandro Valverde 2. eta 3. postuetan izan dira.
Kofidisek bestalde dituen garaipenak gehienak Buanirenak dira, 6 lortu ditu Buanik, taldeak 12 ditu, herrialdetako txapelketak eta kontuan hartuta. Dudarik gabe taldeko irabazlea Buani da. Imanol Estevez, Jon Odriozola zuzendariarekin. Muriasek garaipenik ez du. Garaipenetik gertu bai ibili da Murias, baina aurreneko uste honetan oraingoz ez du garaipenik. Esan dizuegu, gaurko izan duela Euskal Herrian azken lasterketa Muriasek. Murias, Burgos BH eta Caja Rural. Imanol Estevezek agerraldiak gehiago izan ditu, aipatutako Mallorcakoa eta Algarvekoaz gainera. Euskal Herrian bertan induren sarian ibilitzen aldegin da. Udaberriko klasikoan ere bai, Amorebietan Torres aldamena izan zuen. Gaur bezalaxe, Torres, Egoitz García, Barbero, Soler izan zirenan iesaldian. Gero Asturiasko bueltako bigarren etapan ere bai, eta gizona ere bai, Torres ere bai. Beraz, antzeko agerraldiak izan dituzte Imanol Estevezek eta Torresek aurten. Erradak irabazitzen egunean, aldegin ibili ziren Pablo Torres eta bere gurpilean ageri den Imanol Estevez. Eta Luis Masi buruz zer esango dugu, ezaguna da, aipatu dugu, aurtengo Turkiako garaipen entzutetsua. Luis Masek 26 urte ditu. Iaz egintzen aurreneko denboraldia Caja Ruralekin Iaz Espainiako bueltan hartu zuen parte, iesaldi bat baina hori harrapatu zen. Iaz Espainiako bueltan. Arkosko etapan, ibilitzen aldegin da, urrena Lazubiakon ere bai, A Coruñakon ere bai, hor dira aldapa gorazita, lasterketa buruan diren 3 gizonak, eta hemen atzean pelotoia, Kofidis, Roosevelloko gizon bat eta Movistarko beste bat artean hartuta dituztela. Etxoko zirkuito honetan, esaterako Luis Masek, 2012an, iesaldian egin zituen kilometrorik gehienak, gaur bezalaxe. Egun hartan Bizkarra, Moreno, Domagalski eta Rabi izan zituen aldamenean, azken itzulian harrapatu zituzten, orain 3 urteko ekitaldian. Eta orain 2 urtekoan berriz ere lasterketa buruan ibili zen gaur bezalaxe aldegin da Luis Maez. Egun hartan, besteak beste, Pablo Urtasun, Ricardo García, Omar Fraile, Aritz Baguez, Perixon, Fraporti eta abal izan zituen aldamenean. Eta egun hartan Perixon izan zen gehien iraunzuena, gero Lobato irabazi zuen. Orain 2 urte lasterketa Fonsekaren eta Egoitz Garziaren aurretik. Hemen lasterketa burua Caja Rural erregea, Murias taldea eta Burgos BH. 27 urte ditu Pablo Torresek. Bere agerraldiak Andaluzian, Zornotzan, Udaberriko klasikoan eta Asturiasko bueltako bigarren etapakoak. Aipatu ditugu, Kofidis taldea pelotoi buruan, egun guztia egin du Kofidisek pelotoi buruan. Kofidisek esan dizugu 12 garaipen ditu, 12tik 6 Kofidisi Buanik eman dizkio. Eta Buaniren garaipenik handienak, aurten Dauphineko etapak izan dira. 2 etapa irabazita da aurten Dauphinen. Nasser Buani, turrean Arras Amian etapan, 4. etapan erretiratu zen, 2. erori eta gero. Gaur ondaztarako giro kaskarra izan da getxo inguruan, zerua goibel, alere esan dugu. Lasterketa iraun duen bitartean, ateri izan dutela, eta ez da gutxi. Lasterketa hasi aurreko minutuetan euri jasa handia izan baita getxo inguruan. Caja Rural garaipen ez aurten ondo da, garaipen sorta polita du, azkena madrazorekin lortu du Caja Rural gogoratu Diaz Donosti izango dela. Murias garaipenik gabe izan dugu eta Burgosek ditu garaipen batzuk. David Beldaren garaipenak hain zuzen, 3 proba ditu irabazita aurten David Beldak. David Belda izan da taldeko irabazle bakarra oraingoz.
eta idura Frantzia aldean, Saboian eta Ronalps. Lasterketan irabazi ditu David Beldak. Denboraldiko talde irabazlea, gehiago aipatu dugun bezala, eta izkuik ester da 39 garaipenekin. Kazuxa bigarren, Eska hirugarren, Loto Sudal laugarren eta Movistar. Lasterketan parte izan dugun golturreko talde bakarrak, bengoz 27 garaipen ditu. 5. postuan da. Raka Jaruralek, oso denboraldi polita drama, 13 ditu irabazita 6 lagunekin. Okidizek izan dugu, 12 ditu, 5 lagunekin irabazi ditu, 12 lasterketako Okidizek. Ostekin eta batek, 12tik, erdiak lortu ditu. Berriz ere Aldapagora, Imanol Estebez, Luis Mas eta Burgos BH-ko Pablo Torres. Aldaketarik ez lasterketa buran, atzean aldiz bai, atzean mugimendutxo bat. Eta atzean Movistarreko Igor Anton izan da tarte batean pelotoiari aurre hartuta. Zirzanov, zirten da Igor Antonekin. 25 segundoko tartea izan dute une batean Igor Antonek eta Zirzanovek, baina ez dute lortu buruarekin bat egiterik aldiz. Pelotoiak berriz ere bildu egin ditu tartean. 1 kilometro izan diren Igor Anton eta Zirzanov. 8. itzulian izan da aipatutako mugimendua. Ia pelotoi hauek gainean dute. Hemen Muriasek azken ahalegintxo bat egin du. Mas eta Pablo Torres atzean utzita. Berriz ere pankartapen aurrena onden beste pasaera guztietan arabarra izan da. Aurreneko postuan eta gero podiumean mendiko saria izan du Imanol Estebezek. Masek eta Pablo Torresek berriz ere bat egin dute Estebezekin, elkarri bostekoa luzatu diote, pelotoia gainean zutela ikusi dutenean. Eta hemen da pelotoia eta pelotoi honetan ez da beste aldaketarik izango. Pelotoi honetan esprina izango da eta esprinean Aldapagora egiten den esprin honetan gaur pelotoiko esprinterrik handienetako bat izan da azkarrena. Nasser Buani, Kofidiseko frantziarrak irabazi du Lobatoren eta Barberoren aurretik. Laugarren Rojas, 5. Maikin, Euskaldun ikonena San, pero Madrazo, Salas, Ibai, Egoiz García, Txurruka, Pello Bilbao eta Aritz Bagoe sartu dira. Hor dituzue. Nasser Buaniren garaipena, denboraldiko 7. Turren erretiratu gintzen, gaur izan du geroztik egin duen aurreneko lasterketa eta getxon bi besoak jaso ahal izan ditu frantziarrak. Hor duzu errepikatuta, ondo menderatu ditu Nasser Buanik lasterketa bidaztako Lobato eta Barbero, bata zein bestea, pro honetan nagusitakoak baitira. Protagonista nagusiak zertzioten entzun behar dugu segidan. Pedro Mario Kotxaran kidearen galderi erantzuteko helmugan lehenengoa irabazlea. Nasser Buani. C'est ma course de reprise après le Tour de France suite à ma chute, donc Kariben polita dio. voilà, je sens que ma condition est là. Turra utzi ondorengo lehenengo lasterketa izan da. L'arrivée est peut-être trop dur. Eta aldapa gogorra esatezen berarentzat, eta bai, esan du, 1,14ko penditza, 6 kilometro, baztela zerbait, taldeak aldere oso lan hona egin diola, 2. postan utzi duela BB-an, eta azken 200 metrotan zuen guztia eman duela, eta ondo ailegatu dela, esan du Nasser Buani. 14% et j'ai réussi à prendre la roue et le dépasser dans les 80 derniers mètres. Le prochain objectif, le Tour d'Espagne. Horrengo lasterketa, Oui, voilà, Tour Espainiako d'Espagne, buelta bai, buelta egingo duela dio, aurrezale Frantzian Polinorman lasterketan hartuko duela parte, gero lehengo turra egingo duela eta azkenik buelta. La verdad es una carrera que me gusta bastante, venía a intentar ganar, es difícil, pero Bounani ha estado superior a todo y nos ha ganado. Lobato irabaztea etorri da, baina Buani gehiago izan dela izartu du gaur Esta llegada Andaluziarra. demasiado dura para sus características, ¿no? No, la verdad que no me ha sorprendido. Egia esan denok uste genuen, alpa gogorra izango zela, Buani egintza, baina Lobato izan du, lleva un punto de ezautu izan duela horrelako aldapetan ondo Nasser Buani eta gainera Frantziako turrerako ondo prestauta zegoenez, ba, hori alde izan duela. Conseguir el segundo puesto significa que estás en buena forma
No, yo la verdad que no, todavía no. Oraindik ez dago, sasoi bete-betean lepauztea no me hautsita, encuentro bien, vengo lehiaketa de una lesión, llevo un mes egun batzu falta zaizkio entrenando y la puntu verdad que harrapatzeko, todavía me queda bastante para inguru para gara estar en mano condiciones. entrenatzen, zaren zer falta zaio aitortu Ahora voy Lobato. a Polonia. Orain Polonia egingo du, Juanjo Lobato. Espero coger allí ritmo para lo que viene de temporada. Bueno, Imanol, mendiko Sasoi harrapatzen duen. konforme ala zer? Bai, konforme gaude, helburua hori zen, ez? Taldeari hemen etxeko lasterketan presentzia ematea eta helburua lortu dugu, pozik. Irabazteko moduan edo lehia horretan izateko inorre zenuten, ezta? Bueno, zegoen hor egoitzek, baina uste dut 10. egin duela, hemen Boani, Lobato eta Barbero bezalako gizonekin zailago, eta gero egoitzek egin du 10. postua uste dut, ondo dago, baina mendiko saria eta presentzia eman baino gehiago nahi genuen. Helburua hori zen podio bat egitea, baina ezin izan da. Garaipena falta zaizuen, eta horren atzetik zabiltzate. Bai, oraindik ez ditugu lortu garaipenik, baina taldea ondo lan egiten ari da, eta bueno, orain Burgoseko itzulian zerbait egiten dugun. Eta ben podiumean, hor duzue, Jon Talen, horra herberetarra. Eta bederatiko ekitaldi irabazitzuen gizona, gaur orezko zuzendari lanetan, aritu da Jon Talen. Imanol Estevez, esan bezala podiumean, mendiko saria izan du Muria estaldeko arabarrak. Eta ondoren, ekitaldiko gizonik nagusienak Euskalduniko nena, Enrique Sanz izan da, horatu. Eta horrengo 3 postuetan, Boani, Lobato eta hor da, Carlos Barbero, egungo pelotoiko esprinterrik handienetakoa, Naser Boanik dizira handia mandio gaur getxoko podiumari, podio noguni, guztua hartu joten, bilagun izan ditu, frantziarrak aldamenean, Lobato eta Barbero. Eta honen bestez, bihar izango du agurreko lasterketa pelote profesionalak Euskal Herrian, hain zuzen gure errepidetan egiten den egun bakarreko lasterketarik handienarekin, Donostiako klasikoarekin, Golturreko proba denez, parte zerrendan izen handiak ageri dira. Eta hauen berri bihar zuzenean izango duzue, kate honetan arratsaldeko 3:00 aurrera ordura arte, izan ondo! Jaun Andreok, arratsaldeon. Ongi etorri getxoko zirkuitu uztailaren azkeneko egunarekin egiten da, guztiak dira, gutxik egin gabe elkartzen dela profesionala. Saninazio egunez getxo eta inguruetako herritan erazten den zirkuitu honetan. Gaur goiz giro ilunarekin, sensazio honetarako giro umel eta freskoa izan dugu, gehienetan bestelako izaten bada ere, aurten baliatu horreko minutuetan, horreldi grisak oidela izan dugu. Goizgo zortzitere inguruan euri jasan handia botatu, horrek gero zorionez, ez da euririk izan. Ateri izan dute eta tarteka goizak aurrera egin herberarekin, agia txomintxuko aldapa ezagun honekin, aztekta honetako igoera beti txomintxu izan da, azken urteetan ordea helmuga. Aldapan jarri dute txomintxutik gora arkotxatik barrena, Koruen kaldean, etxoko epaitegaren aurrean hain zuzen. Lasterketak sprinter petoak, uste genuen alde batera utzi zituela horrelako amaierarekin, baina gaurkoan ze gertatu den kontuan izan da, bestelakorik esateko moduan gara. Gaur pelotean den sprinterrik handienetako galazten baitunetan eguzki printza batzuk ere izan dira. Pelotoian 10 talde izan dira gaur, Golturreko talde bakarra Movistar, Continental Profesionalak, Cofidis, eta Caja Rural RGA, txeko taldea, bestea berriz, Continental mailako Muria estaldea. Hain zuzen Muria esentzat gaurko izan da, denboraldiko azken lasterketa etxean, Euskal Herrian. Caja Rural biharrera izango baita Donostian Golturreko proban, gonbidatuta beste behin. Goizeko bederatzitar izan, hasi da proba eta hasi aurreko uneetan antolatzaileak eta eginteriak ere bertan zidera, horrezko agurra egin diete. Aurten horrezko zuzendari lanetan Jon Talen izan da, Talen, herberetarra, 1900. Egun guztia iraunduena, guztia,
aurreneko itzulian alde egin baitute eta azkeneko arte ez du harrapatu pelotoiak aurrean elkartu den hirukotea esan beharko dugu. Hasieran 4 izan dira, baina Errusiarra, Rosueloko Boef, oraindik ere buruan egin zaigun gizona, urpia zuratuta burutik kanpora geratu da. Getxo, Berango eta Leioan barrena ibiltzen da lasterketa. Itzuliak 17 kilometro ditu eta denera 10 itzuli ematen dizkiote, alegia 170 kilometroko saioa osatzen dute. Saio ezaguna, azken urtetako gaitasun berrogeita bederatziko ekitaldi irabazi zuen Talenek, esprinen nagusitu zen, behean egiten zenean, jakina, gaur egun Talenek 50 urte ditu, 4 Tour, 2 Giro eta 3 Vuelta egindako gizona da Talen, bere garipenik ondienak, Dauphinen eta Burgosen izan ziren, 21 urte zituela, zaterako Colorado Sprineko munduko txapeketan zilarra irabazi zen John Talen. Anasunik Tegumedo eta Merkatoneko maiota jantzita gogoratzen dugu Talen, horrezko gonbidatua. Eta esan bezala, aurten pelotoian 10 talde izan ditugu, abiatu ezain laster eginda iesaldia, abiatu eta berehala 4 lagun elkartu dira eta iesaldi hori izan da.